Duela hilabete eskas piztu dute Donostiako Ibaeta auzoan munduko ordenagailu kuantikorik aurreratuena. Hor barruan dago, eta gaur bertatik bertara ikusi eta ezagutuko dugu. Kuantikaren aroan bete-betean sartu gaituen gailu hori zer egiteko gai den erakutsiko dizuegu, eta zer lan egiteko erabiltzen ari diren dagoeneko. Gaurko saioan zera jakin nahi dugu. Nora eraman gaitzake iraultza teknologiko honek. Has gaitezen! Ordenagailu kuantiko batek ez dauka ohiko baten inolako antzik. Ez dauka pantalla bat grafikoekin, ez da disko gogorrik edo RAM memoriarik ere. Mikroprozesagailuaren baliokidea supereroankortasunaren printzipioan oinarritutako gailu txiki bat da. Gai dena atomoen portaera kuantikoa imitatzeko. Qubit famatuak dira. Izan ere, kubitek iman txikiak balira bezala funtzionatzen dute. Iparpolo bat eta hegopolo bat dute, eta horiekin zirkuituak osatu daitezke. Erlojuaren orratzen norabidean, kontrakoan, edo fisika kuantikoaren legeen arabera bi norabideak gainjarrita. Donostian instalatu berri dutena IBM-ren System 2 modeloa da. 156 qubit ditu, eta horrek munduko potenteenen artean kokatzen du. Estatu Batuetatik kanpo jarri duten bigarrena da, Japoniakoaren ondoren. Bertako komunitate zientifikoak beso zabalik hartu du, eta jendartean ere jakinmina sortu du. Javier Aizpurua, Basque Quantum estrategiaren zuzendariarekin gelditu gara, gailu honek ekarriko digunaren berri jakiteko. Kaixo Javier, eskerrik asko zuen etxe berri honetan hartzeagatik. Kaixo, eskerrik asko ongi etorri. Gogoratzen duela 2 urte, hor kanpoan nola izan ginen lanak nola egiten ari zineten bisitatzen, eta orain hemen duzue, ordenagailu kuantikoa ez da, gustura. Bai, gogoratzen naiz nola ibili ginen hemen justu obratan zebiltzera, eta orain dela 2 urte izan zen, hau zuloak besterik etzen. Elkarrizketa izan genuen, eta orain 2 urte geroago, hemen gaude, dana ina, eraikina, eta importantena, barruan daukana ordenagailu kuantikoa hemen daukagu. Inpresio bat egiten du, ezta? Ordenagailu kuantiko bat aurrean izateak egiten du horrelako zirrara moduko bat, ezta? Niri behintzat oraintxe sentitzen dut. Bai, hasieran ni pentsatzen nuen bakarrik kutxa bat ikustean nahiko simple izango litzakela, baino gero hola ikustean nola hozgailu erraldoi bat ematen du, baino harrigarria da, egia. Eta harrigarriena da barruan daukana. Zuk barrotuk ikusi dituzu, ezta? Bai, justu itxi baino lehen, orain dela aste pare bat hola, izan genuen aukera barrotikan ikusteko zer daukan, eta hor txipen eta qubiten arteko kableak eta mikroinen gorak eta berak ikusi genitun, eta benetan harrigarria da barrukoa, eta kanpotikan ikustet ere nahiko azkenean harrigarria, itxura harrigarria ematen dula. Disneyra emozionatu egiten zara, ez da? Bai, deskribatzen duzu. Egia esan ni pentsatzen duen, baino erakusgarriagoa da, nik uste. Munduko ordenagailu kuantikorik aurreratuena da, ez da?
Horantxe bertan. Hoixe, hau da, guain dagoen munduko ordenagailu kuantikorik boteretsuena, indartsuena, eta kalkulaketak azkarrenak eta onenak egin ditzakena. Eta hemen daukagu, badago beste bat Japonian, Koben, eta Estatu Batuetatik kanpo, hau da bigarrena, munduan erreferente bat. Zer ezaugarri dauzka? Bai, ordenagailu kuantiko honek oso prozesatzaile berezia bat dauka. Heron prozesatzaile bat, 156 qubitez osatua, eta qubitei hori esker oso kalkulu sofistikatuak egiteko kapaza da. Qubiten arteko loturak mikrouinen bidez egiten dira, eta oso hotzean mantentze da funtzionamendurako. Badago topologia berezi bat, 156 qubit horiek sakabanatzen dira plaka baten, eta horrek nolabait hobetzen du beraien arteko lotura kuantikoak eta gainezarmenak. Horregatik diseinatu dute horrelako txip bat kalkulaketak hobeto egiteko. Aipatu duzu, prozesagailu horrek hotzean egin behar duela lan, ez da? Zenbaterainoko hotza? Bai, egoera kuantikoak eta kubitak oso ahulak dira, oso fragilak, eta orduan oso hotzean lan egin behar dute, eta minus 273 gradutan mantendu behar dugu txip eta prozesatzaile guztia. Horregatik, oskailu erraldoi baten antza dauka, baina egia esan, barruan benetako oskailu bat dauka, oskailu oso sofistikatua. Esan izan da ordenagailu honek teknologia kuantikoen mapan kokatu duela Euskal Herria, ez da? Zergatik da garrantzitsua mapa horretan toki bat izatea da ordenagailu hau gurean, hemen bertan izatea. Bai, teknologia kuantikoen lasterka oso kompetitiboa, lehiakorra da, eta horrelako puntasko ordenagailu kuantikoak bakarrik horietako 2 daudela munduan hemen Euskadin eukitzeak nolabait kokatzen gaitu erreferente gisa, lehenbiziko postuetan lasterka horretan. Eta nik uste oso importantea dela, ez bakarrik ordenagailua edukitzea hemen, baizik eta ordenagailu honekin egiten ari garan proiektuak eta kalkuluak. Javier, esan beharrik ez dago hau ikertzeko erabiliko da, baina zer nolako ikerketa egingo da edo egiten ari da dagoeneko? Bai, Euskadiko ikerketa taldeak ja hasi dira kalkuluak egiten eta gehiago egingo dituzte, hurrengo egunetan eta hilabetetan, eta mota desberdinetako ikerketa lanak bidaltzen dituzte. Batzuk materialen egitura elektronika kalkulatzeko, beste batzuk energia altuko fisikak dinamikaz eta evoluzioak garatzeko eta basteko ere erabiliko dira. Mota desberdinetako arazoei eta ikerketa arazoei erantzun bat lortzeko erabiliko da. Horrentxe bertan ez dago inor hemen barruan eta inguruan ere ez da, baina martxan dago. Martxan dago, funtzionatzen ari da, eta naiz eta ez ikusi aktibidadea urrunezko konexioari esker konektatzen dira ikerlariek eta beraiek prozesuak bidaltzen. Hori da, ez da? Izan ere telematikoki konektatzen dira ikertzaileak, ez bakarrik hemengoak mundu osokoak, ez da? Bai, mundu osotikan posible da konektatu, noski hemengo ikerlariek, Euskadiko euskarlariek lehentasuna izango dituztela beraien prozesuak bidaltzeko, baino printzipioz kolaborazio baten barru kanpoko taldeak ere ahal izango dute beraien prozesua bidali. Dagoeneko zertarako erabiltzen ari den ikusiko dugu, hementxe adibide bat. Teknologia berriek material berriak eskatzen dituzte. Donostia International Physics Centerreko talde honetan adibidez, zelula fotovoltaiko eraginkorragoak edo malguagoak fabrikatzeko balioko duen oinarrizko ezagutza sortzen dute. Konposatu berriak identifikatu eta karakterizatzen dituzte, eta horretarako simulazioak egiten dituzte ordenagailuan. Nuestras simulaciones intentan entender... Simulazioen bidez, konposatuen portaera ulertu nahi dugu. Konposatuak laboraterian dauzkagu eta haien propietateak ikus ditzakegu. Baina propietate horiek nondik datozen jakin nahi dugu. Adibidez, konposatu bati argia emititzeko edo xurgatzeko gaitasuna ematen dioten mekanismo mikroskopikoak zeintzuk diren ikusi nahi dugu. Propietate horiek sortzen dituzten mekanismoak ondo ulertzen baditugu konposatu behar diseinatzeko gai izango gara. Sistema horien simulazioa oso konplexua da. Konfigurazio eta egoera asko aztertu behar dira. Lan horretarako, ordenagailu kuantikoek abantaila handiak eskaintzen dituzte. Ordenagailu klasiko batean bit kopuru jakin bat daukagu eta bit horietako bakoitza nahi dugun egoeran jarri dezakegu.
batean edo bestean. Ordenagailu kuantiko batean berriz qubit kopuru jakin bat dago eta guztiak batera gain jarri ditzakegu. Aukera horrek kalkuluaren abiadura asko handitzen du. Nolabait esateko ordenagailu klasikoan simulazioak banan-banan egin behar ditugu. Eta ordenagailu kuantikoan gauza asko simulatu ditzakezu aldi berean. Muchas cosas a la vez. Maila teorikoan, ordenagailu kuantikoek eskaintzen dituzten abantailak itzelak badira ere, teknologia honek oraindik bide luzea egin behar du. Fenomeno kuantikoetan oinarritutako makinak oso sentikorrak dira, edozein interakziok suntsitu ditzake, aprobetxatu nahi diren propietate kuantikoak berak. Horregatik funtzionatu behar dute guztiz isolatuta eta temperatura ultrabaxuan. Gainera, oraindik akatsak egiten dituzte. Por otro lado, las máquinas cuánticas tienen muchos errores, ¿no? Entonces, Makina kuantikoek akats asko dituzte. Egiten dugun operazio bakoitzean, 100% akatsa izan dezakegula esaten da. Hortaz, operazio asko egin nahi baditugu, akats kopurua oso azkar hasten da. Muchas operaciones, el número de errores que vamos a tener, vamos a ver que crece muy rápidamente. Ikertzaile hauen estrategia simulazio kombinatuak egitea da. Ordenagailu klasikoak eta kuantikoak biak erabiltzen dituzte. Aldi berean, algoritmo berriak garatzen ari dira, makina kuantikoei ahalik eta etekin handiena ateratzeko. Lo que hacemos es intentar diseñar algoritmos para hacer las simulaciones que hemos hecho. Algoritmoak diseinatzen ditugu, ohiko ordenagailuetan egiten ditugun simulazioak ordenagailu kuantikoetan egin ahal izateko. Ordenagailu horiei etekin ateratzeko algoritmoak propio diseinatu behar dira. Ez du balio algoritmo berdinak erabiltzea makina konbentzionalean eta makina kuantikoan. Makina kuantikoaren hizkuntzan hitz egin behar dugu. Orain arte, zientzialari hauek munduan zehar banatuta zeuden IBM-ren sareko ordenagailu kuantikoetara konektatu dira. Erabilgarri dauden ordenagailuen zerrenda kontsultatu, bakoitzaren qubit kopurua eta haien geometria kontuan hartu, eta bakoitzak ematen duen errore margina begiratzen dute. Akatsen eta itxaron beharreko denboraren arteko oreka bilatzen dute, eta kalkulua egiteko agindua batera edo bestera bidaltzen dute telematikoki. La principal ventaja ordenagailu kuantikoa hemen edukitzearen abantaila nagusia da lehentasunezko sarbidea izango dugula, eta guretzat gordetako orduak. Beste edozein ordenagailu erabiltzen dugunean, ilaran zain egon behar izaten dugu. Orain, kalkuluak azkarrago bidali ahal izango ditugu. Gainera, azken belaunaldiko ordenagailu bat izanik hobea izango da, eta kas gutxiago egitea espero dugu. Yo creo que es una gran noticia por las... Nire ustez, albiste bikaina da sortzen dituen sinergiengatik. Ordenagailua ona iritsi baino lehenagotik ere, elkarlanak sortu dira, teknologia kuantikoen arlo ezberdinetan lan egiten dugun ikerketa taldeen artean. Eta elkarlan horrek, gure ikerketetan askoz azkarrago aurreratzea ekarri digu. Zientzialariak zuhurrak dira ordenagailu kuantikoek gaur egun dituzten abantailez hitz egitean. Baina ziur daude, teknologia kuantikoak garatzeko ahaleginak merezi duela. Zientzia egiteko moduan, aurrera pauso erraldoi bat ekarriko baitute. Ordenagailu kuantikoek klasikoak ordezkatuko dituzte? Ez. Ordenagailu kuantikoak aldi berean kalkulu kopuru izugarriak egiteko gai dira. Eta gaur egun, ia ezinezkoak diren problemak ebazteko aukera emango dute. Edo hori espero da. Baina ordenagailu klasikoek beharrezkoak izaten jarraituko dute. Izan ere, gauza asko oso ondo egiten dituzte, kuantikoek baino hobeto. Ordenagailu klasikoekin segituko dugu, idazten, interneten nabigatzen, bideoak ikusten, edo fitxategiak gorde eta prozesatzen. Egungo ordenagailuak eraginkorrak eta merkeak dira. Ordenagailu kuantikoak berriz oso garestiak dira. Oso temperatura baxuak behar dituzte eta gainera oso jende gutxik programatu ditzake. Etorkizunean ziurrenik zure mahai gaineko ordenagailuak bi prozesagailuak izango ditu, kuantikoa eta binarioa.
eta bakoitzaren abantailak aprobetxatzeko gai izango da. Konputazio kuantikoa eta klasikoa beraz osagarriak izango dira. Javier, ordenagailu honen abantailak eta ikerketarako zabaltzen dituen aukera berriak ulertzeko behar bada oinarrira jo behar dugu, ezta? Bai, konputazio kuantikoaren oinarria azaltzea batzutan ez da zuzena, ez? Jendeak esaten dit oso abstraktua dela, baina azkenean mekanika kuantikoaren ezaugarrietan oinarrituta dago konputazio kuantikoak. Horrek esan nahi du, konputazio kuantikoak egoera kuantikoen gainazermenaren ezaugarria hartzen dula bere abantailarako. Egoera kuantiko bat ez da partikula potolo bat bezala, oso hodei natura dauka. Hodei izango balitz bezala, portaera azaltzen digu. Eta hodei bat beste hodei batekin nahaz daiteke. Eta nahazketa horretan bi aukera sortzen dira. Konputazio kuantikoak nolabait esplotatzen duena da bi mundu bikoitzoien ahalmena kalkulatzeko paraleloa. Hala ere, izango du zertan hobetu, ezta? Eta ari zarete ikertzen edo ari dira ikertzen ordenagailu hauek hobeak izan daitezen. Bai. Zeintzuk dira erronka horiek? Bai, konputazio kuantikoan pare bat erronka daude. Bata hardwarekoa. Prozesatzaile o prozesagailu hobeak nahi dugu, IBMek beraienak garatzen ari dira, baina guk badaukagu beste hardwareko aukerak. Puntu kuantikoak, hemen nanogunen aztertzen ari dienak, eto atomo hotzak, DIPC-en ikertzen ari dienak, gu ikertzen ari gea beste qubit egiteko eta osatzeko beste era eta mota batzuk. Beste alde batetikan, softwareko erronka dago baita. Konputazio kuantikoaren erronkaik nagusiena gaur egun ez da inbeste hardwarea baizik eta zirkuito kuantikoak eta algoritmo kuantikoak, software kuantikoa garatzea. Software eta algoritmo kuantiko berriak behar ditugu arazo eta erronka berrei erantzun bat emateko. Eta oraindik ere ez dakigu ze algoritmo beharko ditugun etorkizunean. Ezin dugu ez da asmatuko ditugu. Eraikinean bizin lagun berriak ere izango dituzu, ezta? Zeintzuk? Bai, eraikin honetan, ordenagailu kuantikoaz gain, Ikerbasqueko egoitza izango dugu hemen, beste ikerketa taldeak izango ditugu hemen, Europan emandako proiektuak garatuko dituztenak, eta unibertsitateko taldeak. Orduan, nik uste denbora motz batean hemen ikerketa familia oso bat egongo gala. Eraikinaren beraren kokapena ere ez da kasualitatea, ez da? Bazegoen hemen nolabait esateko ongarritutako lurra, ekosistema bat, alegia. Ordenagailu kuantikoa hona etortzeko arrazoiren bat, hemen geneukan ekosistema, ikerketa ekosistema teknologi kuantikotan zan, ez? Hemen 7 zentru dauzkagu, 1000 kuantikoa guantxe bertan inauguratu dugu baita, eta badaukagu puntasko ikerketa egiten ari dien taldeak teknologi kuantikotan. Orduan nolabait ekosistema horri esker, hor zegoela, ordenagailu kuantikak ekartzeko erabakia asko errazago eta naturala izan da. Eta ordenagailuak lagunduko du ekosistema hori az dadin, ez da? Bai, nolabait hemengo ekosistemak eukitzea laguntzen du ordenagailu kuantikoak ekartzea, baina behin ordenagailu kuantikoak hemen eukita, honek lagunduko die taldei beraien ikerketa hobeto egiteko. Orduan nola bat feedback bat dago ikerketaren eszelentziarako. Oso ondo, Jaio, eskerrik asko, plazer bat izan da. Bai, zuei, eskerrik asko. Kaixo, Maria. Kaixo, no? Zer da mila kuantikoa? Hemen jartzen den mila kuantikoa. Mila kuantikoa ibilbide zientifiko bat da, eta mila osatzen duten zentroek kuantika misterioak ikertzen duten lana ezagutzeko diseinatu dugu. Eta ideia da jendeari kuantikaren munduko ateak zabaltzea, ez da? Eraikin bakoitzaren kanpoaldean totem bat ezarri dugu, eta totem horretan informazio desberdina aurkituko du. Zentro bakoitzak kuantikan zer ikertzen duen, zertarako edo ze aplikazio motak lortzen ari diren, eta gero
bloke didaktiko bat ere sortu dugu, non kuantikarekin lotutako oinarrizko elementu bat eta kuantika gidatzen duen printzipio bat ezagutu ahal izango dugun. Ez da erronka makala, ez da? Eta QR honek nora eramango gaitu? QR honen bitartez, bizita virtualean barneratuko gara. Bizita inmertsibo bat da, esperientzia inmertsibo bat, ikerketa zentro bakoitzeko laborategietan sartu ahal izango gara, eta laborategi horretan zer ikertzen duten, nola, ze teknologietan oinarrituta, ze ekipamenduz baliatuta, eta zertarako ezagutu ahal izango dugu. Eskerrik asko, Maria, paseatzera, noa? Oso ondo, gozatu. Agur. Kaixo, Ales. Kaixo. Zuek, ordenagailuei buruz asko dakize. Ordenagailu kuantikoari buruz ere bai? Bai, hain zuzen ere, datorren urtean, fakultateak 50 urte betetzen ditu. Beraz, menderdiara daramagu bai irakaskuntzan, bai ikerkuntzan, konputagailuen arloan. Ezagutza handia daukagu, arlo konputazionalean, eta honek esan nahi duena da, problema mota desberdinak basteko, algoritmoak nola diseinatu eta nola programatu egin behar diren ikertzen aritzen garela. Ordenagailu kuantikoek paradigma aldaketa bat dakarte, beraien hardwarea, beraien portaera guztiz desberdina da, baina aipatutako ezagutzari esker prest gaude egokiak eta eraginkorrak izango diren algoritmoak garatzeko ordenagailu kuantikoentzat. Zuela nahi izango da hori beraz, ez da? Hemendik etorkizuneko informatikariak irtengo dira, ez dakit kuantikan adituak izan beharko duten, etorkizuneko informatikari horiek. Informatika oso arlo zabala da, eta hainbat espezialitatean hitz ditu, baina zalantzarik gabe estrategikoa da, konputazio kuantikoa estrategikoa da guretzat, eta horregatik orain dela 2 urte abian jarri genuen irakasgai bat, konputazio kuantikoaren oinarriak, eta irakasgai hori oso arrakastatsua izan da. Etorkizun hori prestatzeko ikerketa beharrezkoa da, ezta? Zer ikertzen duzu, ezea? Hortxe, azigea esaten zenun bezala, azigea pauso batzuk ematen, ezinbestekoa da, ikerkuntza lerroak bultzatzea, ezagutza sortzeko, ezagutza garatzeko, eta orduan hortxe ekimen desberdinak jarri ditugu, batez ere gure arloa, kuantikoaren arloan, dela konputazioa. Hau da, algoritmoiek diseinatzea, gero gizarteratzeko ezagutza hori, eta medikuntzan edo garraioan basteko dauden problema eta erronka potoloak. Saiatzen gara materialen propietateak ulertzen, euren abiapuntu txikienetik abiatuta. Hau da, fisika kuantikoko elektroiak, ioiak eta hauen arteko elkarrekintzak probestu saiatzen gara horiek ulertzen. Eta gero ezagutza hori sortu eta material berriak sortu ere bai, ez da? Bai, nolabait dira, ezagutza hori probestu eta propietate berriak topatu materialetan eta baita ere erabilpen berriak material horiek eginez, ez? Hori ulertuta. Eta kuantika ulertzea ezinbestekoa da, horretarako, helburu hori lortzeko. Kuantika da materialen propietate guztiak eta erabilpen guztiak ematen diegunak fisika kuantikoaren legeetatik datoz, zerartzen dira fisika kuantikotik, eta hori erabia puntua, nora ez. Eta fotonika kuantikoa ere existitzen da, eta lantzen duzu hemen, ez da? Zertarako? Azaldu behar diazu hori. Hemen badaukago laborategi bat, nola fotonika kuantikoa egiten duena, eta adibidez hori saiatzen dira
argiaren entrelazamientoa edo baliatuz sensore berriak eta horrela egiteko. Oso sensore magnetiko zehatzak eta egiteko olako teknologiak eta garatzen ari gara hemengo laborategi batean. Beraz, ari zarete guk jasotzeko moduko ondorioak garatzen, ezta? Hori da itxaropena, guk ikerketa oinarrizko ikerketako zentro bat gara, orduan gure garapenak eta oinarrizkoak dira. Baina etorkizunean aplikazio bat izateko asmoa daukate beti. Nanozientzia kuantikoaren arloan ari gara alde batetik hardware kuantikoa garatzen, hau da, ordenagailu kuantikoak eraikitzean behar ditugun txipak eta elektronika garatzen, eta beste alde batetik baita ari gara lanean konputazio kuantikoa integratzen ari garela konputazio klasikoan, eta horretarako softwarea garatzen. Bi munduak lotzeko zubiak eraikitzen, nolabait, ezta? Holako zerbait. Aipatu dituzun txipak hortxe egingo dituzu, ezta? Hori da. Dorre kuantikoa nola doa? Ondo doa, azkeneko eskola edo jartzen ari zaizkio, eta barruan ere lanean ari gera laborategi berriak prestizateko, espero dugu urte bukaerarako lanean ibiltzea bertan. Hor garatuko ditugu hardware kuantikoko elementu berriak, silizioan oinarritutako txip kuantikoak garatuko dituzte. Silizioa da, guk gaur egun daukagun elektronika guztian erabiltzen den materiala. Orduan, hori aprobetxatuta ordenagailu kuantikoak egitea da azken helburua. Azken finean, teknologiak garatzen direnean askotan bide desberdinak uztartu behar dira, ezta? IBMren ordenagailu kuantikoa funtzionatzen du teknologia mota batekin, eta gaur egun beste aukera batzuk ere aztertzen ari gara, eta hemen beste aukera horietako batean ikerketa egiten ari gara. Duela gutxi irakurri dugu denboran atzera egiteko gai izango dela Google garatzen ari den ordenagailu kuantikoa. Ez da guztiz zuzena ordea. Naturan gertatzen diren prozesu fisiko asko ikertzea ezinezkoa da. Desordena edo entropia hazten den neurrian gertaerak atzera ezinak bihurtzen direlako. Fisika kuantikoa baliatuz ordea posible da. Egin dutena da, prozesu horiek simulatu eta gero sistema kuantikoaren egoera hasierako puntura itzuli. Nolabait denboran atzera egitea da, baina mundu kuantikoan bakarrik. Eta bai, orain arte ezagutzen etzen ahalmen harrigarri bat da. Datorren astera arte, agur!